Realaren momentua oso ona da. Orokorrean sentsazioak oso onak dira, taldeak aurrera pauso galanta eman du Rino heldu zen momentutik, baina hala ere badaude oraindik arazo batzuk finalera begira zuzendu behar direnak eta ez sufritzeko beharrezkoak izango direnak Markel ezagutzen ditugu zintzu diren arazo horiek eta esan daiteke atzetik datozela, iraganetik. Bai, ezagutzen ditugu guk, eta ezagutzen dituzte ere arazo hauek Realeko jokalariak eta entrenatzaileak. Baloi geldia da, momentu hontan, Realaren, esango nuke ahulgunerik handiena, ikusten ari gara nola bai kornerretan, bai area hartzean dauden faltetan, erdirak eta lateral hoietan asko sufritzen duela Realak, eta gaurkoan, honi buruz hitz egingo dugu. Bai, esan dezakegu bi arazo nabarmendu ditugula, lehenengoa baloi geldia eta bestea aurrerago hitz egingo dugula, Atletico Madrilen aurka zehatz-mehatz hori aurkitu dugulako eta hor buruko mina egon daitekelako finalera begira, baina, zuzendu daitekeen zerbait da. Hasteko baloi geldia Mataratzok esan zuen orain dela egun batzuk, hemos hecho 3 entrenamientos y 2 reuniones para preparar el balón parado. Hau da, Mataratzok badaki hor Realak arazo bat daukala eta zuzentzen saiatzen ari dira. Baina hala ere, ikusi dugu ligako partida guztietan eta kopan ere bai, korner bakoitza kontran eta korner bakoitza erasoan Realarentzat deserosoa direla. Eta kikiltzeko egoera bat dala, Bai. azken finean. Ikusten ari gera nola kornerren kasuetan, defentsa misto hori egitea erabakitzen duela Realak, bi hiru jokalari area txiki barruan, eta gero bestiak euren markekin, baina ikusten ari gera nola kasu askotan, batez ere erdirak eta lateral hoietan, marken posizionamendu hori guztiz galtzen dela, erreferentzia hori galtzen dela, eta kasu askotan, bigarren lineako jokalari bat sartzen danean, guztiz bakarrik sartzen dela. Kuriosoa da, baina Realak Jose Rodríguez fitxatu zuen Aston Villatik udan, pertsona honek zehatz-mehatz bere lana baloi geldiko jokaldietan hobetzea da, eta datuak oso txarrak dira, zoritxarrez. Zuk aipatu duzu moduan, Realak defentsa misto batean defendatzen du, ez? Hau, analista batek ere ekarri zuen orain dela gutxi Noticias de Gipuzkoako albiste batean, ikusten dugu, lehenengo zutoinean Oiartzabal jartzen duela, Txaletatzar libre jartzen duela baloiaren gana juteko zuzenean, baina gero, markak ez dira zehatz-mehatz jarraitzen, ez dakit tentsio falta den, intentsitate falta, kontzentrazio falta, baina hor ezinbestekoa da partiduan egotea, eta Realak jokoan erakusten duen bizitasun hori, baloia gelditzen denean ez du erakusten. Eta hori ezinbestekoa da zuzentzea, bestela finalean sufrituko dugu, ze Atletico Madrilek jente altua dauka eta buruz ondo doan jendea. Baliabide honak ditzu Atletico Madrilek, eta kontuan hartu bia da, Realaren ez dakit bataz besteko altuera zenbateko izango dan, baina kenduta Remiro, kenduta Txaletatzar, kenduta Jo Martin eta besteren bat orokorrian jokalari ez oso altuak ditugu, ez? Bai Barrene, bai Turri, bai Gorrotxa, bai Aramburu, Guedes. bai Sergio, Guedes, jokalari txikiak dira, eta orduan, hori ez da aitzakia, baina kontuan hartu beharko gauza bat da. Hori kontuan hartuta, beste erabaki bat hartu behar dozu, eta azkenengo partidetan, batez ere Atletico de Madrilen kontra, ikusi dugun leia batez ere, eta nik uste partidaren gakua izan dela, kasu guztietan, Sorloten eta Jon Martinen arteko leia hori izan da. Bai, hori da, aipatu nahi genuen bigarren arazoa, edo bigarren burua ustea finalerako. Sorloz eta Jon Martinen arteko talka edo leia. Ez beraien artean borroka bat egoten delako partida osoan zehar, hori aurrelari guztiekin gertatzen da, eta Jon Martinek oso ondo kudeatu du hori bere lehenengo urtean edo bere lehenengo urte terdian elitean, baizik eta aurrelari profil honek edo Atletico Madrilen jokatzeko modu honek Jon Martini eragiten diona. Eta hori azkeneko 3 partidetan ikusi dugu, ze Txolo Simeonek ez kasualitatez Sorloz jarri du 11koan Jon Martini izan da aurrean. Agian Zubeldia eta Txaleta izan da ere Sorloz jarriko zuen, baina erabakia hor dago.
Bai, gako hori edo behintzat hauste hori erabaki aurkitu du Txolo Simeonek Realaren atzeko linean, eta ikusten dugu Sorlozen kasuan, bere ezaugarriak ikusita, goitik ondo joan jokalari bat dala, gero espaziora ondo atakatzen duana, baloiak jisteko albide hori ere badu, orduan, Jon Martinetzat burua uste bat da, azkenean Jon Martin goitikan oso ondo doa, baina espaziora ikusten ari gera Atletico de Madrileko partida hauetan, zeinbait zalantza edo behintzat arazo larriak izaten ari dituela, eta hori nik uste, ointxe bertan hilabete bat falta finalerako, baina entrenatzen ari den gauza bat, dala, Jon Martinen kasuan. Bai, eta azkeneko partiduak ikusi behar dira soilik bien artean, hau da, iazko Metropolitanoko partiduan Sorlozek ordu erdian 4 gol sartu zituen, gau beltz hartan, ondoren Rinoren lehenengo partidua etxean Atletico Madrilen aurka izan zen, eta berdinketa lortu zuen Realak, gogoratzen dut partidu horretan nahiko lehiatuta egon zela Jon Martin eta Sorlozen arteko talka hori, baina azkeneko partidua Metropolitanon, Sorlozek 5. minutuan gol sartu zuen Jon Martinen marka joan zitzaiolako alboko sake batean, eta horregon daiteke pixka bat buruko mina ez. Atletico de Madrilek agian ez du bilatzen Sorloz baloi luzetan edo buruz guztiak irabazteko, eta partida mota hori Jon Martini agian oraindik kostatu egiten zaio ez. Ez nagusitzea bera goitik, ez lehiatzea baloi guztietan, baizik eta beste modu batera interpretatzea aurrelariak egingo duena. Bai, gainera Atletico de Madridin kasuan ikusten dugu bigarren linea horretan jokalari asko pilatzen dituela are hartzian, ez? Ikusten dugu bai Koke, bai Baena, bai Griezmann, osea, gainera kalitate handiko jokalariak dira, orduan marka hoietan erreferentzia jartzeko orduan galtzia oso erresa da. Gero, txaletatzar da kasu onduan, printzipioz goitik oso ondo duana, baina nik uste Sorlozen kasuan, bientzat nemesi bat dala, ez? Ikusten dugu bai Budimirrekin eta bai Muritxirekin Zubeldia eta txaletatzar jartzia erabaki zuela mataratzok, eta Sorlotekin ez dakiz gertatzen, baina nik uste Sorlozen kasuan desaktibatze hori ez dala gertatzen, eta partidari begira gako nagusitako bat izan daiteke. Bai, gu ez gara adituak, baina esan daiteke agian Budimir eta Murikiren kasuan taldeak bai bolkatzen duela jokoa beraiengan, bai bilatzen diela biei baloi luzetan, atezainak joten duenean baloia luze beraie dira lehia horretara joaten direnak, baina agian Sorloz ez horren beste. Sorloz ez dago horren aktibatuta eta beste jokaldi mota bat gustatzen zaio, ez? Zuk aipatu duzu moduan, bigarren lerro horretatik heltzen den jendeak aktibatzen du Sorloz, espaziora min handia egiten du, eta hori gehiago kostatzen zaio Realari, eta datuak ikusi behar dira. Iazko partiduan Jon Martinek 3 baloi irabazi zituen goitik, aurtengo lehenengo bueltan 3 ere, eta bigarren bueltakoan baloi bat ere ez zuen irabazi goitik. Ez lehiatan gaizki egon zelako, baizik eta ez dutelako bilatzen lehia hori, eta hori deserosoagoa egiten zaio Jon Martini bestea baino. Eta gainera Atletico de Madrilen kasuan, nik uste Mallorcarekin eta Osasunarekin alderatuz, Sorloz ez dala referentzia, ez? Ez dala erasoitzeko aukera bakarra, osea, baliabide asko ditu Atletico de Madridek eta horrek ere eragiten du de Realaren defentsaren gan, ez? Ikusten dugu Lukman dakala alde batian, Simeone du bestian, gero Baena, gero Griezmann, osea, azkenian, baliabide asko ditu minitzeko Realari, eta momentu edo, egoera horietan, marka galtze hori, edo behintzat Sorloz referentzia bezala ez izatiak, eragin handia du. Bai, eta ikusi dezakegu Championsen egin dituen erabakietan Txolok, ze Sorloz batzuetan 11koan egon da, baina beste batzuetan Julian eta Griezmann izan dira orgoian egon direnak. Hau ere partidu motaren arabera, ikusiko dugu Txolok zer planteatzen duen, baina esan daiteke Realaren aurka azkeneko 3 partiduetan Sorloz jarri duela orgoialdean, eta hori arazo bat izan dela Realarentzat. Gainera, amorrua ematen du, ze Sorlozek Realari gola sartzen dion bakoitzean ospatu egiten du, ez dakite amorrua duen barruan edo zerbait gertatzen zaion Realarekin, baina zerbait bai. Orduan ikusiko dugu nola kudeatzen duen hori Rinok,
Zubeldia eta Txaleta jartzen dituen finalean, arraro egingo zitzaidan, baina ikusiko dugu. Bueno, beste argudio bat izan daiteke, ez? Baina, ikusten ari gera arazua detektatuta duela Realak, eta nik uste arazua konpontzeko lehenengo pausua, arazua non dagoen ikustia dala, ez? Ordan, momentu hontan, hilabete bat dau prestatzeko, eta espero dugu Jose Rodríguezen planteamendu eta estrategia honenak kanpora ateratzea. Hori da.